Lagunok, ongi etorria txorierenera, eguerdion, Patrizia Bitelli, Zigor Iturrieta, eta gure lantalde guztia hemen, zuei goiza laitzeko, entretenitzeko, prest. Gaur asteazken tradizionala dauzkagu, bakizu asteazkenetan ekartze ditugu betiko errezetak, eta nik gaur bi ekarri ditut. Baten faltan, osagai nagusi bezala, arto irina erabilita, baingo ditu talo batzuk, betegarri moduan nik txistorra eta irugiarra ekarri duela, baina hemen bakizue nahi duzuena, eta gero morokila egingo dugu. Bueno, gure aikilen eguneroko gozaria zana, eta Maialenen amamak deograzik bebai egunero, eta bueno, etxean, zinitzenetik frogak egiten txorienera ekartzeko, aste bat bai eta beste bat ere eskatzen didana egitea. Zu janda zinuz morokilak? Nik jando morokila, ze nire mama joan iribe bai, bazan garaia, gaur egun ez da huarten, baina egon zan garai bat hartzen zauela. Eta zebintxe, harto irina baia aurkitzeko eta arrasaten zaiagoa da, baina lehen gozaltzen zauen, eta beraz, probau izan dut. Nik ekartzen dut, nik bi errezta ez nik bat ekartzen dut, gaurkoan nire amotza da. Bueno, baina elegantea da, ez? Bueno, sumea eta era berean elegantea, horre jin eta jan daukagu, ez? Bi errezeta bezala balixo da. Izango diet, dilista batzuk tradizionalak, hau da, dilista, holan, gixatu batzuk, normalak, gero, fua. Aurkiko dabe gainean. Izango dira, dilistak fuarekin. Ze hona. Bueno, az gaitezen lanean, eta lehen errezeta horrela da. Lehen bizi talo horea ingo du, horretako, ura irakin, eta harto irinari gaz pixka bota ondoren, ura gehituko dio eta nazten jungo gara. Bola trinkoa lortzen dugunean, trapu jarri eta ordu erdiz pausatzen utziko du. Bitartean, morokila ingo du, horretarako. Esnea gaz pixka batekin lapiko batean jarri, harto irinari beste esne pixka bat gehitu eta hor disolbatuko dugu. Eta esnea irakiten hasten denean, irina gehitzen jungo gara eta mugitzen jungo gara, olako krema lodi bat lortu arte. Katiluetara pasa, eta beroa jan behar badugu, esne hotza gehituko digu. Osten usten badugu, esne beroa bota, eta horrekin jango du. Taloak ingo ditugu, eta gero txistorrarekin, irudiarrekin zerbitzatuta, jan. Orduan, bueno, ordena, ez dakizek jango duen lehenengo, morokila gure txian gozaltzeko erabilizan da, orduan jan agian, igual morokila jango duen lehenengo, eta gero taloa bigarren, baina hemen nahi eta nahi ez, gero pausatzen utzi behar dugu, jungo gara iten, Taluan orea, ero. Eta horretako garrantzitsua, bueno, batzuk esne ero ur epela botatzen diote. Niri erakutsi ziaten ura irakiten botatzeko eta hasieran, goiara batekin, egurrezko goiara batekin ero mugitzeko. Eta gero ja lantzen jungo gara. Oso, no? Zuk esan duzula, gaur egun lortzea zaila da, hau olatxu errotakoa da. Ia 600 urte dauzka, hau arrietan dago, horre, bueno, esautzen, gerrika inguru hortan, eta txakin harto erabiltzen dute. Han mungia eta inguru hortan da landatzen dana, lehenengo labe hartoa deitzen diote, ze lehenengo beraiei ekartzen diote ja, labean txigortu eta pixkat, ezetasunak enduta, eta gero beraiek eotu egiten dute, eta hor gainera egiten dute, lehen bakoitzak partikularrak ematen diete hartoa, eta honek kobratzen dietena da bakarrik, eotzen dieten guztitik, zati bategaz geratzen dira. Apur batekin, ez da dirurik gero kobratzen. Gaina izena, mendie kobratzen da. Mendie ditzen, bai, mendie. Mendie. Eta, bueno, horixe sistema horriekin jarraitzen dute, eta egia esan, bueno, esan zian, hau, Ainhoa lortu zian, da zigor, hau da, espeziala, onda horre osaba egotzen, da esan dit, bueno, hau, berezi honak da, eman zidan, eta, bueno, nik iten dudana da, izosgailua, noberena hartoa behin izan, irina aukinezkero, hartu, poltzatudan jarri, eta, bueno, izosgailuan mantentzen da. Ikusi hotzut, karri osunean, goixen etorri nazenien. Enbasauta baita, hori etxean iten du, nik enbasatu iten du, baina berez poltza bat jarri. Eta, baina berez hartu eta izosgailuan sartzen badu, nahikoa da, ez da zetan utzean enbasatu behar. Horrekin, hobeto da. Horrek ez dutza ezetasuna gehitzen? Ondo itxita badau ez, poltza ondo itxita bada. Ondo itxita badau. Bueno, gaz pixka bat hemen, eta zer, irakiten hasten danean, bueno, hemen ningo durako sumenditxo bat, eta nazten jungo gara. Berez, harto irinakien inako taluak oso euskaldunak dien arren, jatorrixa esaten da Amerikatatik datorrela, ez? Azkenean, tortillak bertakoak, badauz Venezuelan, badauz Mexikon, badauz Kolombian eta holan arepak, arepa bezala ezagutzen dien honeko pintxuak, omidauak, eta, gure taluak
hori existitzen ez bazan, ez dakit sortuko ziren, ez? Azkenean esaten da, Europarrak Ameriketara joan zirenean eta ekarri zauenean hartua, iparraldian, Nafarroa iparraldian eta Gipuzkoan eta hasi ziela olako taluak eitzen, eta hortik datorrela, gure ogi tradizionala talua. Eta ez bakarrik taluakin, gertatzen da bai, Ibarrako piperrekin, Gernikako piperrekin, Arabako patatekin, ez? Hainbat eta hainbat elikagai, guk esaten dugula, oso euskaldunak diela, berez jatorrixa, 15-16 mendian dator. 300 urteetan gure ganatu inditxo. Nik uste dut hor, nik uste bai. Hemendik urte batzu barru, euskalo, agian hemendik, ez da git, 200 urte barru, makarroiak txorixoarekin eta hori euskal errezeta tradizional bat da, betikoa. Ze, nik ez dakit hori Italian jaten duten horrela, guk hemen arrautza egosiarekin, tomatearekin eta txorixoarekin. Eta pasta holan 20 minutuz egosi ondoren. Bai, hori garrantzitsua zen, puntu hori, euskal puntua deitzen dioten hori. Gaur egun oraindik, legunean, ez da inun joan ginen, jatetxen batera ero joan ginen, eta umeekin da joan ginen, da gureak, ez da, jantzuten zegoena, baina lagunenak makarroiak. Eta ni baukatu itura probatzeko. Eta zidan, era tradizionalean prestatutako makarroiak betikoak. Bai. Hor, paketean jartzen badu... Aldente teknika ez dugu asko jarraitzen. 8 minutu jartzen bazuen paketean, bada espada beste 8 sartu zizkioten, norbaitek hortzak utzi ez ditzan makarroi horiek jaten. Zerako detailea. Bai. Pastakin gertatzen man bezala, gugu bai, ez? Taluekin eta. Niri gustatzen jart, ze Bilbon, ontxe, bada, taberna bat, taluak itxe itxuna, urteko edozein egunetan. Segisa da, taluak guk asko erlazionatza itxugula, jaixekin, ez? Ni arrazatekoan azenez, Santa Masekin, Santo Tomasetan, ez dakit, San Adrianetan, San Migueletan, herri desberdinetako, jai desberdinetan bai, ematen dien, postutxuak eta egoten die, Nafarroakoak izaten die geixenak, eta taluak itxe itxuzte. Baina azkenian, aldozu proba bakarrik, urtean behin edo birritxan. Eta, ez dakit. Goimaiako jatetxetan ere, hasi dira, boroak bat zeukan, errezetan bat taloarekin, eta oraindik beste batek ero ematen dituzte, eta eskontzatan da jendeak eta ematen ditulako gauzak, eta, eguneratu egindala taloa, ez dala, betegarriak ere ez dira betikoak, txistorra, gazta eta txoixua, baizik eta onja, ikusten ditu fuarekin, makaiabarekin, eta hortan ere eguneratu dan zerbait bada, ez? Bada, justo gainera boroakoan nik, 2 urte edo proba nagoen, eta itxen dabelako talo txikitxo bat, frigituta, ada kurruskari, eta olako tartar batekin, oso goxua, lan aperitibo bezala, goxua. Baina, guk, era tradizionalian, txistorrakin, ez? Egizela, betegarri desberdinak eta, badauzela, ontxe Araban adibidez, nik ikusi izan dutolako postutxuetan eta, lumagorrixak indako eskabetxe batekin beteta. Leitzan beba itxe itxustolan betegarri desberdinak, itxe itxuste gainera ontxe, Donostiko Santo Tomasetan, edo, zera ditzen gakeda, Santo Tomasak, Donostin? Santo Masak. Horren bebai, ikusi dugu barazki jale aukera desberdinak, ezagit puyatxoakin, pisto batekin, nik ikusi dut, era desberdin pila bat, txokolateakin, niri asko gustatzen gaten ulan gauzat postre moduan. Ez hori bai ikusten da postuetan. Eta, tradizionalki, berez, txistorrakin. Eta badao jendea, ni irugiar zalean ez. Ni taloa irugiarrakin gustatzen zait. Ni txistorra zale, beti tradizionala. Irugiarra tradizionala baita. Taloko betegarri bezala? Irugiarra beti onda. Gaur egun, hori zuk esatu, gaztarekin ikusten duzu, irugiarrakin, eta txistorra, erotxoixua, dira klasikoenak, esan dezau. Solomoa ere ikusten da batzutan. Ze gehiago. Baina ni irugiar zale izan ez, beti. Txistorra, gustatzen, gustura jaten du txistorra ere, baina aukeran irugiarra nahi jo. Hemen, ur pixkat gehitu diot, eta orain beste pixkat gehituko diot, hemen esaten dana, begiz, eta begia zeinek ematen dizu, baskotan egiteak. Esperientziak, ez? Bai, betikoa, ibilin behar da.
Eta hemen kontrolatzen duen batek esango, horri ikusita bakarrik ere ja nabaritzen dute, baina horrelako trinkoa lortu behar dugu, gero hemen daukat, espada gorde dut, beste, hartu irin pixka bat ere ekarri dut, eta hori erabiliko dut gero lusatzeko. Badaude batzuk esaten dutena, gustatzen zaila lusatzea trapu umel batean. Hartu trapu bat, umeldu, eta gero hor, jarri bola erdian, eta horrekin forma ematen. Eta hor itxosula indarra, ez? Crossfitatan. Ariketa da. Lanian, ekarriko nituzke batzuk bartze eta holan ero taloak egiten, hor pan goiz guzti bat, eskumuturretan ere ni tokatu izan zait inoiz txosnetan ero taloak egitea, Durangoko azoka eta izaten danean da, eta azkenean eskumuturretan minak. Eta txandak egiten genituen, hartuta batzu plantzara jun aldatzen. Nire miresmen guztia, otzailean izango dira, abaino sanblazak, eta hor jende pila bat juten da. Hor taloatan hilanak egoten die, eta han egoten diena goiz guztia, pan, taloa lusatzen, ostra. Nik erasizia emote ostana da, honek batzutan egoten die, olako ikasle talde batzuk, eta dirua atarateko. Talo gordina prestatzen, baina sushi barietate berri bada. Horrek taluak prestatzen. Eta nik horrek ikuste ditu da nire, esatet, bitxu, nik joango naz, hor arbizuko talo postura, da zuke izu hor, eske hilara motzaua da. Ja. Jakingo zuzegatxiz, batzuk izaten diolako lodixak, eta horrek eskua, esperientzia ahondixak, intentzioa ona. Baina... Euskal produktua ona, baina eskua apurua gehiago landu dira. Ja, eta kobratu beste kobratzen dizute. Pixka merkeagoak izaten dira, baina askotan merkea bakizu ez dala... Egia da, nik jende helduarekin hitz egiten talopila jandute dena, naskatuta bukatu zutena, eta oin, olako egun berezietan jaten dutela taloa, eta esatuta, ze preziotan jaten dan, eta esaten dute, ni pixkat mina egiten dize, gu taloa zan, besterik ezken eukara, zegoen merkeena zan, eta taloa, eta gaur egon, ikusten dituzu taloak, 5 eurotan, ez dakitzen batean dauden, eta beraiei bai egiten die pixkat, esan gure eguneroko zerbait zela hor, merkia zelako jaten genduela, egunero hori eramaten genduen mendira jute ginenean, eta oin, lehenko 1000 pesta, gutxinez, ordaintzea talo bateatik, esatu dute, ostra, dirua. Batzutan kostatzen da, baina egisa da, irinak. Azkenean irinak, euskal irina dira, hartu irinak, errota tradizionaletatik eta etorritakoak, orduan, horrek ordainu inbidie, artizaulana da, eta azkenean eskusin jako gauza da, orduan, naiz eta garai baten, basan gauzari merkiena, denbora be aldatu da, eta gaur egun, beste justifikazio batzu ditu. Eta, hasieran, taloan goraldia edo, izan gerra zibilan ostian, ze berezuk esate duzuna, merke-merkia esan, jendeak etzaukan igual dirua gari irinakin, ogixako lan ahondixak eta itxeko, eta orduan itxen zituzten, hartu irin apurtxe batekin, eta urberuakin, hori ogi lauak, azkenean gutxi hauen zeiken, merki hauak ziren, eta hori dano posik. Ni pekatu txiki bat ingo dut orain. Berez nire tia Mare Jesusek, tia Bibik eta tia Kontxik erakutsi izan denate mogorokila nolain etxiak. Eta beraiek jartzen zutena esnia, berez garai batean urarekin egiten zen merkeagoa, baina gu gaur egun nik uste dut esnia eskuragarri daukaula, eta nik onartzen dut esniarekin konsoago garzala, ero dala. Eta nire aitziten dako, beti, lehen amamak itea, baina amama izan nien, tiak eta itxeot zien. Baina aitzitek esan nien, aitzitek hau gozaldu itean egunero. Zelan esatoztien, eure esan dut, ura esnea irakiten, da ero pixkanaka hartu irina jun botatzen eta pinportak ez eiteko. Bueno, sukaldari izateak, ero esperientziak erakutsi digu, maizena, ero hartu almidoia, hartu irina, erabiltzen da moduan, hartu esnea hotza, eta hotz pixka botata, ura erabiliko dut. Hau da, gozogile krema bat ingo bazino bezala? Bai, gozogile krema bat bezala, hemen ore bat ingo dut, eta ore hau gero ona jugo naiz botatzen, eta ez da inungo pinportarik egiten. Eta gainera araskarekin hasiko dut. Batzutako hori da, egurrezko goiararekin inbehar dala, eta ez dakizer sakrilegioa. Niri horrela oso ondo ateratzen zait, eta onartu behar dut, egin izan dudala baita ere,
robotean hori berotzen dan robot horretan ere, oso ondo atatzen da morokil hor, hartu eta ezare bili behar mugitzen. Pasoko ez da zuerra zatia. Hor hartu, eta nik iten duena, gutxi gora era, litroko 250 gramo hartu irin gutxi gora era. Eta hartu, geroan, eta azukre pixkani hor, azukre salean naiz, Berez, gatza botaten zaio pixkat, azukreak gero botatzen zioten, niko inazira botatzen diot. Eta gero, esan dakoa, katilutan banatu, eta gure etxean, beti inten dena, utzi goztutzen, da urrengo gunean, nire egiten kafesnie kasuela, bueno, mikroondazik ez egon, kafesnia berotu, eta gero jun botatzen pixkanaka, eta jun jaten. Bota pixka bera gehiago, eta jun jaten, eta hori gero ikusiko zuen nola. Gure etxean nola jaten zaben, haitxetxek, Eta goxo eta berez, gure arbasuek morokian jatorrixa edo, itxen zaben, bazkenean taluak afaltzen zabiezako, horrek soberakinak gero, urrengo gunean, uretan edo esnetan olan putxo bat desegina, eta hortik esaten da, datorrela gero morokia, gordinik hasitza jatiana, ez? Eta gaur egun, ez dakit, batean batek, esango da, zelako gauza, ez dakit, zaharkitua, ez? Baina gaur egun jaten diolako porritxak, olo malutekin egin jako honek, bebai, papillak eta olako gauzak, eta azkenean, bai. Kontzeptua berdina da, karbohidratuak, gantza eta proteina dauzkan olan barazki oso bat, elikagai bat oso, ez dakit, osua dana, eta emototzula, eguneko injar dana dalen, basarrixetan bihar zana. Proteina eta gantza hemen daukagu. Proteina eta gero gantza, esneak ere ematen diguna. Hidratoak eta hidratoak azukrea, eta honekin hauko saldu eta gero, eta gaina oso digestiboa da, Osa, ez da astuna egiten, eta hemen, gero baita betikoa, aukera nahi izan ezkero, behi esnea ere bili beharrean, hartu, eta egin dezakezuena da, holako edari vegetalen batero. Orduan, oin, hemengo bomba hau, oin jungo gara hemen hartu, eta pixkanaka nazten jungo gara, eta ikusiko hor, pinportarik eta ez da egiten, eta hor, teoria daude, batzuk esaten dute, nire izebak eta, ordu eta ibili behar zan hor, egurrezko koiararekin, eta kontuz ez itxasteko, itxatzi pixkat baiz, horrek ematen zion ikutua, ez dakizzer, nik ordu bete ez dutu izaten, onartzen dut. Izan dut, 25 minutu, ordu erdi asko jota, ordu bete ez. Baina desberdintasuna? Nik ez dut, ordu betekin ez dakit, enuke jakin. Kosina hau da, igual izango da, testura holan igual lodixagoa. Azkenean konzentratu egiten da, zaporia, hor murrizten juten da, eta konzentratu egiten da. Bai egin behar dana, da arrozesnea bezala. Azukrea bota behar badiegu, bukaeran bota, ze bestela oina ziren botatzen badiegu, azukrea hor karamelizatzen behian juten da, eta itxatzi egiten da. Baina bestela, ez dauka. Eta, gero, nik batzutan aie deitzen diote honi, morokilari aie ere deitzen diote, drungulu beste batzuk, baina aie nik entzun du gure inguruan aie zan, gari irinakin egin zanean. Abitu. Morokila, drungulue, izaten da, harto irinarekin, eta aie zan berdina, baina, kategori gehiago, noski? Claro, gari irinakin. Gari irinakin. Gaur egun kontrako izango zen. Gaur egun, honek iguala izango zen kategori gehiago, ez? Honek, askoz gehiago. Gaz pixkat, eta jarritzeko du nik hemen, oin? Ez dit, drunguluan izena, ez da sekula bizitza zantanen. Ez nire etxean beti danik izan da... Morokila. Bai. Eta ez, galdetu binotzun, azkenean, egizara, dala errezeta bat, ez dana asko aldatu, ez? Era tradizionalian jarraitzen dala egiten, nik gaur egun, jatetxietan lehen esan dugu, boroak badaukala, ez dakit taluekin injako errezetak, eta egongo da holan, Michelin izarreko jatetxe gastronomikon bat, morokila itzen da pose bezala, ez dakit, aldaketa txikin batekin, espezia batzukin, edo oinarri bezala gero itxoski batekin, edo, egongo da? Bilboko jatetxe batek, minak, ez da izan zan, zeukan, harto ireinakin indako krema bat, ero. Eta horrekin oinarri bat egiten zuen, plateraren oinarri, ez da ize jatetxe zan, baina zerbait bere garaien ikusi nuenik, eta zan hori oinarria, da ero beste osai batzuekin egiten zan. Eta bideoan bat ero usteo, zegoela horren inguruan, eta zan, oinarri moduan, morokila hartuta, baina ez dakit undi tiraka, eta zegoen zerbait, baina, guk hemendik proposamena botatzea izkizuegu, aukerak pila bat daudelako, eta intzazu,
Eta gero, honek, ez dakit, igual sakrilegio izango dela zure izebentzako, da zure tiendako, baina, hau, norbaitzen nahi badau, gaur egun gozaldu, da esaten dago, eske holan papilla bat jatie, hori, holako banana batekin intxaur batzukin eta ez? Barrura, porritx bat izango basan bezala. Eta txistorra pixka botata, hori? Hori ja, ez da. Baina, baina, a ber, azukrea daukan honetan ez dakit holan Patria, hau zer da? Lehen Italiataz hitzein dugu, euskal makarroietaz. Bai, polenta. Hau polenta bada, azkenean. Eta polenta bezala, hau, neurriak aldatuz pixka bat, hartu eta botata irin pixkat gehiago, hau, ostutzen danean gogor geratzen da. Trinkua geratzen da. Gero, zabaltzen duzu, egiten dugu. Onjoekin, hartu, onjo batzu salteatu, hemen bota onjo horiek, gero zabaldu eta gogortu egiten da. Laukitxo batzuk horrelatera, sartagi bat zubizian, eta hor, plantxan egiten ditugu. Eta, bueno, inaldugu, euskal polenta. Kanariaru hartetan bada, hau gofioa. Eta eurak adibidez asko altxatzen dago, ez? Eta jatetxie eta gustatzen jake gofioa. Eta postreak eta euskate. Postreekin, lagungarri bezala holan plater gazixetan. Eta hori esaten notzun, nek adibidez euskal edexan ez dutela holan morokiakin gauza hori ikusi, eta bada gauza bat aldoguna berreskuratu da arro sentiru, ez? Bai, Kanariaru hartetan norbaiteko lan dirua inbertitu nahi badu, harto mundu honetan. Badago, marka bat, gofioarekin, holako barratxo energetiko egiten dituena. Baitu. Eta saltzen dituzte, eta gofioaren markarekin, barratxo energetikoak, eta ero sobre batzuetan baita, holan hartu, eta zuk esnearekin ero, edari holako papilla bat egiteko. Baitu. Eta esan dakoa, oso, indarra ematen duen zerbait da, eta interesgarria. Gainera, jendia, oin, glutenan alergiakin da pila bat jendeta, hau? Bai. Azukrea zenba bota behar zaio? Bakoitza bere gustura. Nik hor ez dut pixatu ere egin hartu, eta etxean juten eiz goierrakada botatzen, eta ero. Probatzen dut, eta esaten dut. Gehiago ero ez. Honek berak, nahikoa, panela bota diot, oin utzi behar dugu horri pausatzen, honi beste 10 minutu, hemen eragiten emango jo, eta esan dakoa katilutara atarako dugu, eta hemen esneotza daukat. Momentuan jan behar genuke, izango zen katilutara eta esneotzarekin nasi eta jan. Eta bestela, usten dugu gogortzen, egun batetik bestera usten dugu, eta gero izango zen esnea berotu. Gure etxien kafesniakin itxezan. Kafeia ingo dugu, eta kafesniakin hartuko du, eta gero taluakin momentu baten da txistorra. Han. Ale. Zeu zeina, eske bada munduan txistorra pintxo bat baino gauza hona hauek. Bai, no sé. Txistorra taloa. Ez esan bizeinen zuga. Ez dakit, arrautza fregitxu. Ni oso arrautza fregitxu salean naz. Bai. Oso. Nik arrautza fregitxu bat jango nituzke. Txistorra putxo batekin onaua. Aldamenean. Arrautza fregitxu batuk txistorra putxo batekin aldamenean onaua. Ez? Bueno, txistorra iburuz enbiotela, berda. Vale. Beio, Patri, molokilla. Bai. Hemen. Hau, dagoeneko dao. Gortuta. Justo duze, krema lodi bat ateatzen da, eta azalduko izuet nola jan. Eta zapia, gustategat. Bai, hone Jordaniatik garri genituen. Da politxa. Jordanian erosina. Baina mikroin laberako ez da bebalio, Ez. Barrukoa ez dakit berotzen da, baina katilua berak erretzen du. Horrek erratzen dien, noiz behinka, Horrek erratzen dien, noiz behinka. Nik etxean bebai, badauzkat batzuk, horrek ezin diela sartu. Hau berdina. Txistorra kontuak, alegia. Nik hemen, trapu baten holan hartu, talua, bakizu, trapu baten berua mantentzeko. Eta hau olixo barik. Eta sartaia burdinezkoa izan behar da, nahi eta nahi ez. Vale. Ez, nahi duzu. Nik hor neukan atzean, eta egia da, burnian, ero plantxa batean, hobeto ateratzen dela, ez dauka, hemen burdi taloa, talo burdina, zai, nola, deizeinak. Bai. Baina, sartai honetan egia esan ondo iten dela. Txosnetan eta plantxan itxeitxuzte. Bai, da, plantxa, hautxe, plantxa. Plantxa? Oida. Burnizko plantxa bat azkenean, hau da. Txistorra inda eta hori. Txistorra inda, inin bidela, azkenean da, esteki bat, ez da laguntzen, orduan kozina hau biharra da, bai, ala bai. Identifikatzen dugu, usaiagatik, ez espeziagatik, bisualki bai, trinkua izan bida, baina putxo bat olan biguntxua, gorri-gorrixa, azkenean pipera utzak ematotza koloria, eta garai baten itxen zan, txerrixan erraiekin, birikixekin eta olako gauzekin, baina gaur egun bai erabiltzen dira,
azkenean, txerrixan edo animalixan, urdaiak eta olako osati onak. Gourmetak. Eta bai, nire txistorra asko gustatzen gat, alata be, komeni da noizbeinka bakarrik kontsumitzea, azkenean, ez da, koita asko dauka, oso kalorikoa da, eta ez da elikagai bat olan eguneroko baten kontsumitzeko. Hirugiarra ere talde berdinean sartuko genuke. Bai. Hirugiarra hemen ikusten duzu, hirugiarra daude, geruza ezberdinak, eta hemen, horri ere nik uste dut, hau ere, espada, neurrian jatea komeni dala. Hori da, eta azkenean, era tradizionalian einako taluak, ez baldin badaukotzue, aldozue, era tradizionalian einako ogisa erabili, eta hainbat proiektu dauz, Euskal Herri mailan, okindegi tradizionalan proiektua bizela garatzen. 2019an zabaldu zen errastiko ogia, izeneko proiektu bat, arrasaten, eta bertan Bedoñan gainera basarrixa daukien Aiara Uriartek eta Xabi Abansolok, eta Abasolok, barkatu, eta nitxe dituzte, opintxuak, itxen dago gozuak, itxen dago ogisa, tradizionalki. Eta irin onak eta erabiliz, ez? Gaina, entzut dauka proiektu horretan, ekologikoak, onak, gaina, bauki salmenta propioa baserrixan bertan, eta gero, debagoieneko hainbat puntu desberdinetan. Belardendetan, jatetxetan, arategixetan, eta gainera, ogisa saltziaz gain, politxa da proiektua, bere osotasunean bebai, zeitzituzte, eskolentzako eta adibidez, bizita gidatuak, eta saldu nola dan, hori, azkenean baratza ikusten daue, ogisa itxen ikasten daue, eta politxa da. Olako gero eta proiektu gehiago aternatzen nahi dira, eta lehengo egurrezko labeak eta berreskuratzen, eta horietan kosinatzen, eta zerbait horren basikoa ogia bezala, hortik hasita ona hartzen badugu, gure, eta tartean, hau gure, egia da, nabaritzen dela, harakinak egindako txistorra dela, hemen botaduanean plantxanik ez diot oliorik eta botatzen, aldea dago txistorra batzuk ero beste, kolan ja dienak erosi indakoak granelean askondako eta horrek askosko ipe gehiago botatzen dute, hauek oso gutxi botatzen dute, eta esan dagoa, goi mailako produktuak erabiltzen baitu, gure osasunak, naiz eta gantzak eta izan, eta ogi batek badakigu hidratu pila eta euskala, eta hori ere neurrian jan behar dugun, aukeran, bertakoa da ekoizlearen arpegia ezautzen badu, eta ona bada, osasunari oningo diogu, eta bihotzari, buruari, barrenari, herrixai, hori da. Erabaki dut, Patri, hasiko dela... Taluakin. Ez dira, berotzen jarri behar dut, niaitik egiten zen moduen, hau da, kafia inda do, hau, ez dakizuretzako die sistema gaur, kafetena modernoak, Oso, modernoa gaur. Oso, hemen, esnia, behi esnia, hau, berotu, eta gure aitik egiten bena, zan, hemen, kafesnia berotzen zauen, kafesnia, eta gero, juten zen, morokilleri botatzen. Hau, berotzen utziko dut, eta bien bitartean irugiarran esan diazu, zuk nahi zen duela. Nik txistorrana. Irugiarrana Alberton dako. Txistorrarena nahi duzu? Bai. Bale, bat osua ez jango, baina dietan nabil. Kolatu intzara. Iaran azkena zinen, da oin ikusten zaitut hemen. Nik onuraren bat aukiko zauela hemen zure aldamenean egotiak. Gauza honek eskuakin hartzen dira, digitoak, bi laguna zarelako, hemen, zure taloa, hemen daukazue, txorieneko gaur egin dugun taloa, mesedez, probatu zazu, bere gustora dagoen, txakin hartuaren ikutua ona, bai, ondo, gustora, bai. Ni, usten diazu probatzen, irugiar zaldea naiz, baina pusketa txiki bat, bestaldetik emango dioto lanbite mendio holandia, Osa, ni pentsatzen dauen dana izango zan niretako. Elkar banatzeko zan edo. Gero, sobratzen bada holan postetxo bat txokolatiak inbe? Zer txokolatia? Baukan dikatzen. Bai, botako duzu. Bale. Gure egile egiten zabena. Patri, laban bat, mesedez. Ia. Hartzen da labana, eta ikotezan hola. Vale. Lauki batzuk.
Osa hori, otzian zauela. Hau, otzian. Hau dau, atzo egin da. Vale. Koia da, garrantzitsua. Haundia. Vale. Txikisakinez ez zauen denborai. Vale. Lanera joan bazen. Eta orduan, hau, esnea bero-bero zegoenean, pixkanaka bera gaititek, orea azukre gabe egiten zuen. Eta botatzen zion hemen azukrea. Kurruskari goteko. Eta gero, botatzen zion esne beroa, baina geruza bat. Bakarrik. Holan. Eta jate joan dezan. Eta beharrala, oina ziren gaina, hotza dau, Azpikoa, ikusiko zu, hotza dauela pixa. Irekin egin behar da, honek. Hartu? Hotza honi egon. Irekin egin behar du, baina gero juten zen botatzen, pizkanaka, ja geruza gainekoa jan zuenean, kafesne gehiago bota. Eta listo. Eta listo. Beste batzu badaude, egiten duten hau nasi eta papilla bat egiten da. Umen papilla bat. Bueno, hau, digestiontzako oso ona da, energia pila bat ematen digu, bai. Osasuntxua da, eta gurea da. Naiz eta ziurrenik, Mexikon eta antzeko zerbait izango zuten. Hori ziur. Baina, bueno, guk gure ganatu indugu, eta gaur egun, txorienen ekarri zuegu. Beraz, hau inda, horren bigarren rasteta. Bueno, nik dilistak egingo ditut, gixatuak, esabatuten bezala. Baina, bueno, ikutu berezia emangotza, hemen dauen osagai batek. Urdai azpiko zurrak. Ez. Puak. Hau da, ahate gibelak, freskoak. Emangotzana, hori plantxan egingo eta bakarrik bukaeran gehitxuko zau, berez izango die, dilista batzuk gixatuak nahiko tradizionalak. Nik normalean dilistak janbiar baditxut, barazkisekin holan, ez ditut normalean holan itxen, baina, bueno, fuarekin doi esan ez, azkenean nik pipera utza normalean botatzen otzat, bueno, apurtxo bat holan, ustakit. Sustantzia, patata gata holan botatzen otzat, baina, bueno, gaurkoak fina joango dira. Eta errezeta holaxe. Dilistak lapikoan jarriko ditugu, urotzakien estali eta urdai azpiko esurra, azeneria eta tipula botakotzau eta egozingo ditugu. Bitxartian tipula eta piperberdia erregozingo ditugu, gorritzen dinean tomatia bota, eta behin dilistak kozinauta dauzela, azenarixoa tipula eta esurra kendu eta tomatiakin nahaziko ditugu. Hori, irabiatzeko aukeria badau pure bat itxeko, eta gero foa plantxanein eta dilistekin zerbitzatuko. Eta esan dagoa, dilistak gisatuak edo purean jarri hori, azkenengo zolan erabakiko, baina bueno, dilista batzuk misterio barik egingo da. Esan nola ingo dituzte. Badago jente agien hor bestaldean, bueno, askok astero egiten dituzte eta beste batzuk, agian sekula, ez? Jente gaztea ere badago bestaldean. Bai, badago. Urotzakin, hau ez dau bero, beraz, urotzakin olan estali. Bai. Eta geneko... Beratu gabe, ez? Nik beratu gabe. Nik ez ditu beratzen dituz, baina badago jende bat beratzen dituela, Horrekin zer lortzen du azkarrago ditea bakarrik, ez? Bai. Denbora. Eta gero, azenarixua nahi badozue, ez? Bai, hor bakotzak, ni bakarrik kipula botatzen diot, bai. Eta ez diotolan besterik ezer ditzen, da osori botatzen diot, eta ero egiten dudana da, hartu, atera kipula hori, birrindu, eta ero botatzen diot, eta lo egiten du. Kendu. Hor, plantxan, purea egitean esan dizuena, ni xuberoan honi zenean, 80garren hamarkada zieran, zeukan Hilario plater oso ezagun bat, zala bere txitxirio purea fuarekin, eta gaur egun berdina egiten zuela, eta guk etxe barrien izan genuen berdina, baina Gernikako babarrunak indako. Abitu. Iten ginditun Gernikako babarrun batzuk normal, eta gero iten genuen, pure bat iten nituen babarrun horiek inazo denean birrindu iten gendun, barazki eta guzti, eta izatezan purea oinarrian ohe bat jartzen genion asarekin, eta gero plantxan iten gendun momentuan, eta hori gainean juten zan. Eta gero olako ogitxi gorki batzuk, frigituta jartzen genizkio ganetik, zerbait holan kurruskaria, eta bueno, horre eta. Truko hon bezala, xuberoan egiten zana, bakizu hor fuak koipe pila bat botako digu, hor sartaia oso bero hon behar da, eta kalida etxarreko fua bat bada, koipe pila bat bote ingo digu hasieran, da oso txikian geratuko da.
Hori gertatzen bazaizu aurrenekoarekin, kalitate txarreko gibel bat erosi baduzu ero, hor da otrukoa dala irinetik pasatu, eta gero plantxan egitea, berdin. Askoz gutxio galtzen du. Bai, ez da hoberena, baina horrek geruza bat egiten du, zeinek ez dio uste bere koipea naturala daukana hor, ateratzen. Eta gero bestatzuk egiten dutena da, normalean paper gainera atera, eta paperean lehortu olio gehiagizko, ez? Beti paper gainera. Suberoan, Hilario egiten zuen azan salda zeukan, eta salda erretilu bat izaten zuen hemen salda beroa, eta salda bero horretatik pasatzen zuen gero fua, orduan, zeberak esaten zuen, paperean jartzean, temperatura galdu iten zuela. Salda berotik pasatzean, karo, salda beroa koipea hor geratzen da, saldan geratzen da. Orduan, kentzen zion, gaineko koipe hori esan dezagun, eta beroa zeukan, eta saldak beti gehitzen zion zerbait. Eta hori, truko moduan erailtzen zuen. Gehiera, esan, Etxebarrin salda eskura baneukan, saldati pasatzen dituen, da bestela trapuarekin pixkat, sukaldeko papelarekin kendu gehizko olioa, eta listo. Baina irinarena truko hori... Nik irinarena enagoen ezagutzen. Irik hori Frantzian ikasi nuen, da hori plantxan geneukan, eta... Han badia adituak, fuan. Oso adituak, eta egia da, egin genuen, eta sartaia beti bezala topera jarrita eta ez da izan, eta zeitu koipe pila bota zuen, hasi zan sukaldaria merde esaten, hori esaten zuen endanoko lan badaz para eskina batera jotekina. Esan seinale ona. Ez. Eta orduan nik eusetak, eta berak esaldu zian, hoiten danean irinetik hartu gatza piper beltzagotak, gero irinetik pasa, eta berdin, prozedura berdina, plantxan egin zazu. Eta egia zan, askoz gutxio galtzen zuela. Ez da hoberena, baina, truko moduan ero horrela balio digu. Ez galtze ez, hainbeste ez galtzeko edo. Hori esan da, batzuk esango dute, urdai espiko ez zurra bota dio. Oso ideia ona da. Niri, sapori emote dotzana gustatzen jar, eta eskenean horbe kontutan aukidira gatza puntuakin, eskenean, urdai espiko ez zurra bada zehose gasixa, beraz, gatza botatzen larri, gero, igerrik hau, eta eskenean... Probatu inbar da horrena. Probatu inbida, eta dilistanik normalak edo etxien itxeitxu danak, normalen patata eramaten dabe. Orduan patatak egisa da xurgatzen dauela gatz hori, baina patata ez botatzen, horbe kontuan aukidira. Salda guztiei, egia esan izaten badut, batzutan arategian ero eskatzen dut, ero sobratzen esaten diot, gorde idazu, eta tal 6-8 mosketa maizkiozu aizkorakin, hobeto etxian, berak labanakin mostea kostako zan. Ero, zerrakin baino beto da, ze batzuk zerrakin ite dute, eta horrekin, gero gainean olako, egiten zaio aizkinan, motorzerrakin egiten dugun moduen, hautz hori ez. Aizkorakin, eta nik hori saldari botaten diot. Eta egia da, betiko salda normal batean, urdai azpiko ezurba botatzea, batzu ezai gustatzen, baina oso sapore potentea ematen diola, badilistak txerrikiarekin, nik uste dut, jentia jate dituela orain nik gaur egun, ez? Bai. Guk, egia esan nik, esate, behin baino egia da, nik, normalian beti, sakramentuak inberbaitut, aparte. Eta askotan, txistorretxean guk askotan izaten dugu, eta bai botatzen die dilistai. Baina nola egiten dudan, azken hartu eta jan behar ditugun momentuan, ero bertan hartu eta 5 minutuko irekin aldi bat eman, inda doden dilistetan, ero uretan egozi garbi nahi baitutein, uretan egozi txistorra hori, eta eskatu duen bakoitzari, horra nire semei eta batez ere nebikoteak ogita artean jaten duela beti. Dilistan sakramentuak eta? Dilisten sakramentu, txorixua badago edo zertan, beti ogitartean jungo da. Beti. Hau da, hartuko du txoixua, jango du ogitartean, eta gero jango du babarrunak, dilistak, baina, ni badakit, olako zerbait jartzen denean, beti ogia, normalen ogirik ez da jaten baina denek. Eta fua izaten badabe? Fua ogitartean. Azpizun baten gainean, oso goxua eratzen da, lehen guztua egiten zuen baita, tomatea, garaian daudenean tomate xerra bat hartzen zuen, plantxan buelta eta buelta, eta eroiten zuen onjo atal bai, plantxan buelta eta buelta, eta horren gainean fua. Kombinazio hori, tomate xerra bat, freskoana, onjo xerra bat, plantxan, eta fua plantxan, zoragarria da, eta nire lehen guztu igorra egiten du. Eta, iruditu zitzaidan, ideia ona. Oso ona. Ideia ona. Betxu, diristak nik trampa txikitxo bat einot.
Trampakin jarretzen dugu gaur, Trampak edo lana aurreratu. Eta, hau denbora pasatzen danean, holan geratuko da, ondo gixatuta, eta nikon indotena da, horako pintza batekin, tipulak endu, eta zenario jarri gabe zuen. Horrekin dizkizu ez dituzu, birrindu eta hor daude, bera, jareski gabe, zaporea dauka. Dizta bakarrik, Egisa, saltzeitxustela, nik etxean ez daukat, baina saltzeitxustela horako sare batzuk eta, holan, barazkixak eta sartzeko, gero, kentzeko, baina, bueno, etxien meholan arrantzan ibiltzia, bueno, ez da utxarta. Nik sare hori txitxirioendako bakarrik egaltzen du. Salda egiten dudanean, txitxirioak arrantzan ibiltzea... Ez que banan ibili behar zabazara. Banan, bueno, hor, iragaz egiten dut, sarea, danalako batik, espadut erabili, eta gero, igual esatu, ez ditut erabiliko txitxirioiek. Eta egiten ditut sare gabe. Eta gero, gaututzen zai, txitxirio hauek, agian kurruskaringo ditu labean, ez da izan. Orduan, iragaz egiten dutana, eta gero handi, txitxirioa ja behin iragazita denean, ataratzeko errexagoa dira. Horretako eta tipulandako bai? Hauketuko zut? Bai. Hau ez duzu beharrez? Bukatukot, ez. Zezamin hauen. Honek ez, tipulakime bai, tipula osua sartuta be, koiarekin buelta emoten gozu bai batzutan, denboran arabera, tipula bai zabaldu itxuna. Horretik niko sori gustatzen da batzuk erditi moztuta orduan arrantzan egin da. Arrantzan egin da, bai ala bai. Orduan, behitxu, hau, erregozitxa dagoenean, tomatia botaten jako, nasi, ona bota. Tomate saltza bat, botekoa baldin badago, tomate saltza botako genuke, baina, tomate saltza bat, bai? Barrura, eta honek eman gotza, hau be, holan, nik jango nahuen, Nik tomate fregitua botatzen diet, nik berrintzen dudanean gero kipula, baina berri zait, dilist, eta batzuei, dilistei, garbantzuei, eta babarrunei, hori argentino baten erekin lan zuena, botatzen ziren behin indar zeudenean jateko garaian plateran ketxupa. Eta nik egia santastatu nuen, eta, goxoa zegoen. Baina nik etxean iten duena tomate fregitua, botekoa, etxean indako tomate fregitua, kipulari bota, olio txorrotan hori birrindu, eta hori gero, babarrunei, garbantzuei, danako, eltzekariei holan iten dira. Tomatia behin, inja dauela, barrura, barazkixekin. Hau, apurtxoa gehiago zinauko, 5 minutu edo. Eta segitxuen etorriko gara, hau, erabakiko, ia birrintzen dugun edo golan zerbitzatuko dugun, nik uste dut, birrintzen badugu, finagoa geratuko dela. Zuzeu. Eta etorriko gara, plantxan itxan, eta hori, zerbitzatzen. Bikain, oso ondo. Birrindu ditugu gure dilistak, goxo-goxuak, eta hamen ikuste duzue sartaixa dauela, kea botaten, hor botabi da ontsa gure foa. Taka. Oin, albiste batekin bukatzeko natorkizue, horre honzan, supermerkatu gate famatu batean, Gaztela Mantxan, langile bat botazuten, kroketa bat jatearren. Kroketa bat? Bauden dakaute atal bat, non janari prestatu saltzen duten, kate honek, eta eguna bukatutakoan, badaukate karro batero, non botatzeko diren gauzak, ez direnak bota egin bar direnak. Ez direnak erosibia. Ez direla saldu, eta saldu bez direna egingo, ez direla, karro horretan zegoen kroketa bat hartu, ostiral batean zan hori, eta astelenean iritsi zitzaion, bota inzuten, lantegiko bere... Pargatu, Patri, hau ekarri date. Zabete pixat esageratzen ari? Keia da bakarrik ekipo, lasai. Bakizu zeinek ez dauen... Ni bakizu beti tentazio ukidu alan, anilla kendu eta botatzekoa. Ez eukil tentazio. Baina tentazioa izan alda. Hori, izan dakoa. Langile hori hartuta, epaileak gehiagizko tzat jodu honi eman zuen langile hau botatzea, eta 100.000 euroko izun bat jarri zion, niri jarriko zidatena, zu jarriko zenidana, hemen. Baina bera izan da, Ideia txar guztiak etxe honetan dira beti Enrikerenak. Baina behitu zelako honak. Enrikek edo, ez da hau jango.
Hombre, lepo, ja txistorra ze talo janditu. Lehen, egon eiz taloak egiten da. Egin gehiago, egin beldur gabe. Zenbat bota dut faltan. Botatzea horlako zerbait egirik, eta gero enpresak argudiatu zuen, Gure langile badakite debekatuta daukatela, ordaindu gabe, ezer hartzea hortik, baina sakarrontzira esan da. Bai, hori da. Eta, eta botatzea. Lehenko eta behin, zure, enkargatua ez dakit nok txibatu dan, zuko hori induzuna. Hori ere... Gauza bada, atentzioa deitzia, ez? Eta gero, beste gauza bada, ja... Hemen txe. Dilista krema jarri dugu. Dilista bere hortan jarri eike. Hemen aixia dariola, keirik ez dago, baina... Aixia aldiuzu, eskerrik asko. Aixia hotzapurtxo bat, bai. Eta honek alditxu golan. Bai? Bertan jarri, edo gero ontxe zuketanik jateko. Engotena da erditik moztu. Bai? Eta koiara batean? Koiara baten. Ito ingaz larri pixka bat gainetik, eta tak. Bai? Eta tak. Olaxe azten da dotore. Bai? Azte azkena, botakotzat olixo apurtxo bate bai. Eta... Listo. Hementxe gure dilistak fuarekin. Ia ba, la ondixena zuretzako. Baina ondigia, non pegiratzen, eta erra da, Bada. Bitu, nik bihar ingo dudan platera, hau gainean jartzen zaila batzutan. Zer bizu pixaba? Biharkoa. Baina, klasiko handi bat. Gaurko egunean ere, egin aldi izango genuela, baina hori bihar izango da, beraz, arratzalde una pesada. Etorri gurekin, bihar arte. Agur. Zeuna.